Goizeko 11:40 12 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian. Ataun irratiko bidertzean saioan jarraitzen dugu. Torto Ataungo Gazte Asanbladarekin batera hementxeari gara pixka bat, beraiek gehiago ezagutzen, antolatzen dutena gehiago ezagutzen, eta aurrera begira dituzten ekintzak ere azpimarratu behar ditugu datozen minutuetan. Izan ere horiek errepasatzen jarriko gara, hirukote ondo iruditzen balin bazaizue, pixkatxo bat antolatu dituzuen topaketen inguruan, Goierriko beste gazte asanblada batzuekin. Hain zuzen ere, zehatzago esateko, Ataun Beasain, Urretxu Zumarraga, Zaldibia, Ordizia eta Legorretako gazte asanbladek, aste santuko oporraldi hau baliatu duzue, hau da, apirilaren 23 eta 24an, Zaldibian eta Beasainen elkartuko zarete. Eta, 6 herri aipatu ditugu guztira, ez dakit nolakoa izan den asanbladen arteko elkarlan hau? Asanbladan batea igual asteroko begiradik izan diazkanen hilabete hauetan. Eta beste, lehen urten egin ziren, eta nahiko ondo atazien, da orduan aurten behize egitea planto genuen. Eta ikusten deulako gehien bat, nahiz eta herri bakuitzen, Goierriko herri bakuitzen, asanblada nahiko indarra daukean gazterin arten, pixkat jotzen deula gehien bat lokalismo horta, o behintzet bakarrik herrin antolatza goz eta herriko jendentzako, eta baita ondo haula tarteka eskualdeko asanbladan arteko elkarlana sustatzea eta pixkat indarroik batzea, eta horre erantzuten dio gehien bat topaketa hauek, izango dit biunetan, zuek esan zuen bezala, eta alegita jende gehien horbiltzen den. Eneko zuko antxea ipau dezu, nahizta gaztetxek eta gazte asanbladako Goierrin presentzia sendo euki, badaula herrin arteko harreman falta hoi. Igual individuok haien arten badiela launek, baina igual lankidetza bateako ez daula nahi besteko harreman hoi. Zein esango zenuen dela arazo horren itu herrie, o zein deike horri konponbide bat emateko? Igual topaketak izan dezke horren konponbide moduko bat, nola ikustezu egoera? Ez dakit, arazoa ez dakit zein zen duen. Gizan, igual ez gaurtan pentsatzen hasten, ez dakit. Igual askotan erreixea jotzen duzu, herrin antolatzen duzu eta pista, eta jazta baino beharrezkoa da, eta ez urten behin juntatzea. Azkenen gazte asanbladak zerbaitetako dare, lehenago esaten nahi jugea garrantziuk ibarraukela, botereuk ibarraukela bat eta beste. Eta hoi elkarlan, beste gazte asanbladakin elkarlan egin be, ez tezu lortuko, azkenen beste asanbladake esku egotatzeko dare, orduan. Gerozta gehiago, gauzak antolatzeko jende gehiago eta indar gehiago, eta... Azken finen, gure kaso bezala zaila baldin bada gutza gure herriko jendea gertuatze, imagino beste herretako jendea. Legazpi eta Beasain izan zien topaketan lehenengo edizioko protagonista, bigarren edizion Beasain eta Ordizin izan zien, eta hirugarren hontan, aipau bezala, Beasain mantenduko da, eta Zaldibi sartuko da mapa hontan. Zein izan da Zaldibin aldeko apustu egiteko herri txiki bada Zaldibi, azkenen baki Ordiz eta Beasain igual erdigunen darela, herri handigo diela, zeratik Zaldibi, ez dakitzuek erabaki horren hartu danen horre ontzeaten? Gehien bat horrekatiok, herri txiki badalako. Azken bidezutan indielako pixkat herri handigotan, da pixkat Goierrin zentralidea gehiagokan herritan, Ordiz eta Beasainen, baina pixkat aurten hori nahi izan da, pixkat herri txikiri baita aukera ematea, herri txikitan asanbladak nahiko indar handia daukala, Zaldibin ez esanik ez, eta gehien bat horri erantzunez. Entenban martzailako herri txiki behaien ahotsa ez, azkenen zerbait handia antolan nahi duzu, logikoa da Beasainen Ordizin antolan nahi izateaz, azkenen jendea etortzen nahi duzu, baina gero Zaldibi eta beste herri txikiko irema martzaile bere lekue. Aipau deu, apirileko 23 izango dela Goierriko asanbladan arteko lehenengo hitzordu ez Zaldibin, eta egitarauei izango da honakoa. Tailerrak atxaldeko 5 irakurketa literario, soinu teknikari, gaiztakeri, zainu hizkuntza eta mural margoketa. Atzetik egongo da hitzaldi bat, okupazioz eta gaztelangile ontzako espazioen beharraz, eta iluntzeko 9etan kontzertu akustiko bat. Hemen apunte bat, Miguel de la Rosa izango da bakarrik, Jaima ez da etorriko, baino perkusionista batekin etorriko da. Apunte bat ez dakiten nahi zuenin 23 egunen ingurun? Animatzeko jendea. Igual, itzaldekin hasita pixkat, itzalde izango gala pixkat gaurreun Euskal Herrin ikusten nahi gara egoera baten ingurun, gehien bat gaztetxen da gazte asanbladan ingurun,
azken alden ikusi olako dela pixkat martxan daula ofentsioa gaztetxen kontra, etxarri gaztetxen deselo jokin, kino gaztetxen kasukin edo baita beste gaztetxen kasukin, da pixkat horri erantzungo dela itzaldi horrek. Eta bestalde apirileko 24 behaseinen izango die gainontzeko hitzordu guztik, eta aipatzeko beste batzun arten, goizen olimpiadak, bazkari eta ondoren hitzartze bat, atxalden olimpiadatako finala, segidan pala eta pelota partiduk, eta bitarten eztanda txaranga, eta gabeko 10etan dazanga show eta DJ Gulen disko jartzaiek. Hor baita bestelako apunta bat ez dakiti nahi dezuen, animatzeko. Igual atango jendei pelota partion joko dela bi atango pelotarik, animatzeko. Beste incentibo bat jende animatzeko. Eta ez dait, olimpiadatan iztena momentek eman daike? Uste baiet, ez? Oste une arte? Ez dakit seguro. Horno maia. Eusen duda torto asamra. Torto asamra da. Igual ja larumata izan da pasadek. Bai. Azkeneko aurreko osteunen, baina bueno. Azken momenteko aldaketak inezke. Bazpare galdetu. Gogoa balimaukezu galdetu. Adioteko saitzeko instarramen torto gaztea asamra. Bueno, eta gaur larumata izan da beraz, ez dakit ere topaketarako bono ezberdinak jarri dituzenez eskuragarri, oraindik eskuragarri dauden edo ez? Hauen inguruan galdetu nahi dizuet baita ere? Etxoin, a ber. Bueno, bitarten jongo gea... Jo arrarrapa bindiuk. Ez gari beti dago alako galdera. Eta haure esango nuke, kasualidadez gea epea bukau balin bada, alaren ikuste eozein asanbladatako kideekin hitzein da ez dala arazeko jongo bono bat lortzeko. 2 bono dare. Osteunekoa, okerrez aleman hau 8 eurokoa dala, eta orokorra da 10 eurokoa. Eta ok lortzeko, indeike asanbladatako eozen kideri idatzita, o bestela, zaldibiko beti gazten, behasen goixuber eta asti tabernatan, lego horretako olason eta ordiztiko kirkien. Eta ataunen, gutako eozen idatzita, ez aldeoke arazoiko. Eneko noiz arte zeuk epea? Ez da epeu mugaik, beira. Osake beira. Nahi zuenen, nahi bixo. Ordo noi, batetik besteko diferentzie, bat dala egun batekoa eta bestea orokorra. Vale, eta, bueno, ekipo, Goierriko topaketak alde batea utzi eta hilabete hontan lehen aipau deu, beste zenbat hitzordu baita sortu, prestatu dikeula. Adibidez, mendirtera bat, bertxe bazkari bat, jamada dokumentalan proiektzioa, grafiti tailerra, mural margoketa, Saharara bialtzeko produktu bilketa, baita mai inguru bat, eta horik oin artean diteunak. Hemendik aurre, maiatzak bin, zineforu zena zan, Lajaine. Vale, palomitakin. Importante. Apunte. Bai. Eta gero, maiatzak 8-9 17 Gazteburuko motorrak berotzeko eta igual ardatza izan daikena, Gazteburue. Bai. Oin arteko nola junda, hemendik aurrekoan nola aurre ikusten dezu, Ondo. Mendik aurrako hau betu espero. Bai, denengo aldi da Gazteburuz gain hilabete oso ekintza antolatzen zeula eta pixkat horre bauke meritu. Baina ondo, beste urte daten errepikatzeko mukoa, azkenen zandia gauz batzuk gai ezberdin landu ditunak, eta landuko ditunak, ze pelikula oso interesante bat ustez jartzen deula mai gainen baita nozinek etorri nahi bado, eta gero Gazteburue betiko Gazteburuk ez da faiatzen. Arbaita aurreratzerik bai, ez dakit ze izango den, maiatzaren 8 bedera. Gehien bat urteroko zaketura mantenduko do, hostielan kontzertuk, eron baten bazkari eta gero... Osteunetik azte ditu. Bai, osteune baina osteuneko. Betiko egitura hostiela eta zapate da. Zapatuen bazkari eta gero karropot eta betiko juerga, baina gero jongo da gozatzea. Kontzertu batzuk euskal lotuta eta haber. Eta ipau deu, nahiz da igual ardatza izan daiken, o epizentroa izan daiken Gazteburu hau, zerk bultzau zaituen IABT guztia zabaltzea ekintza sorta hau, ze apustu indezu honekin? Dorronek utzitako idea bat. Bai, xapiskat aurrekari bezala, esan nahi dut. Gazteburu bea, goza suelto bezala igual nahiko soso gehitzala bezala, eta pixkat motorra behotzeko, eta pixkat Gazteburu zain beste hainbat ekintza antolatzeko aukera dala baita hilabete nagusia. Eta lehen hau esan duena beti juerga eta beti festa eta beti ezin dara. Arti pixka aldatzeko eta maria de polita gaina. Bai.
Hortaz, hemendik dei bat, gazte buruz aparte, oendik falta dien ekintza da jende animatzeko. Hoi da. Bai topaketata, zineforumea, eta urten zehar antolauko dien gainoentzeko ekintzata. Hoi da. Eta pelikula oso politxala, animo. Eta honez gain antolako dien ekintzake oso interesgarri izango dira, etorkizuna. Esan daik gauzatxoak datoz. Hoi da. Etorri daitezke. Bazpare. Bueno, Leire, ez dakit. Nik uste zerbait gehiago ere jakin dugula, ez dakit, ez da, bueno, azken batean bagenekien eta galderak prestatu ditugun unean ere konturatu gara, ez dakitea ataun bezalako herri txiki bat izternolako ekarpen egiten dion alako asanblada batek, herrian ditugun bestelako elkarte guztie bezala, ez da, alako beharra egoten delako herri txikietan, ere azken batean, eta gaztea mobilizatzeko, pixka bat mugitzeko eta beharra badagoela. Beraz, bai. Bueno, zalantza batzuk ere argitu ditugu. Bai, eta nik pixkat igual kapitulu hau izteko esatea, animatzeko jendea ez baldin bada, izan daike jendea lotxakatik igual ez atrebitzea, ekintzata gerturatzea, o argia sartzea o lokesea, baina bueno, emateko aukera bat, gerturatzeko izan asanblada batea, izan antolotako ekintzan batea, emateko bistazo bat zer dan, eta animatzen badie, noski sartzeko asanbladan, azkenean espazio politu bat dala, bilerak eta gaina ondo pasatzen dala, aparte, lan egiten dala, baina, bueno, parrera egiten da, eta... Danak diela ongietorrik? Bai. Osea, ez teula... Ez da kuestionario bat pasatzen sartzeko. Hoi da. Eta idea guztik diela ongietorrik, azkenen baten idea igual ez da guztiz borobile, baina danan ideakin. Izan daike pauso bat beste idea bat entzako. Forma hori emateko, eta... Dana borobiltzen dago. Idea honak txarretatik adatzik. Mentxo gotek egin. Beno, Leire, bestelako galdetegi bat ere prestatu diguzu. Bai. Ezagit, gaur gure orentxe gogoratu naiz, ez diogula mezurik idatzi, Jepeto gure erredakziokideari, ez diogula galdetu Tortoga Ataungo Gazte Asanblada ezagutzen duen edo ez, baina, bueno, gaur lasai utziko dugu eta zuk prestatu diguzun galdetegi honi egingo digu tartea. Bai, da, ekarriet test bat, deitzen da gazte nortasun testa, eta orotara dauzket 5 galdera, orduan, A, B, C, D dare aukeran, galdera botako izuet, zuek erantzun bat aukerau, nik apuntakoet ze letra aukeratze zuen, eta bukaeran, esango izuet, zertzeaten. Naizu aurreatzea bueno, ja. Zaukera. Lasai. Nola zer dean? Ebain, dare bukaeran, igual, gehiengoa A erantzun baldin mazu, esango izuet ze tokau deiken? Esan sorpresa nahiago zuen. Bai, bukaeran ikusiko dugu, bai. Bestela, ja erantzune prestatzen hasten ez. Vale, bukaeran. Eta ez den nahiago zuen, danok batea jun erantzuten ala bakarka testain. Dano batean. Vale. Vale. Orduan, jo arrasingo naiz. Bai. Vale, lehenengo galdera. Zer antolatzea gustatzen zaizu gehien? A. Gizarte gaiak jorratzen dituen zineforuma. B. Tokiko taldeekin kontzertuak. C. Tailer praktikoak, serigrafia, baratza, autodefentsa. Ala D. Auzorako batzar irekiak. Nik B. Nik C esango nuke. Nika. Bakarka egin behar dugu, Leire. Bakarka igual. Bakarka? Nik uste baiatzen. Bale, asier, zukin saitzet ordu. Zuk esan diaztu B. Nik B. Bale. Zer eramaten duzu beti bileretara? A. Ideiaz betetako koaderno bat. Zerbait jateko edo edateko. Material kutxa edo tresnak. Ez derrez, beti improvisatzen dut. Eaman ez dut jana gero eosten eta arden. D. B. D. Azkena. Bale. Zer egiten duzu ekitaldi baten bezperan? A. Sare sozialetako promoa berrikusi, mikroa probatu eta musika prestatu, materiala prestatu gauza kargatu, edo kaldera egin zer zen egiteko zegoena? C. Bale, etxoine, eski hemen papel asko dauzketela. C. Bale, laugarrena. Zein esaldirekin identifikatzen zara gehien? A. Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik, ez da dia musika falta, egin ez azu zeuk, ala plazan ikusiko dugu elkar. Lehenengo errepika dikezu? Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik. Igual hoxe, bai. Bale. Eta azkenekoa, zein litzateke zure rol ideala espazio okupatu batean? A.
kartelak diseinatu eta sareak kudeatu, autofinantziaziorako kontzertuak antolatu, espazioa prestatu, garbitu, gauzak muntatu, ala jendea hartu eta komunitatea sortu. Ez da usuk aldatzea aukera. C. Vale, ingo izkiet besterik galdera igualak, eta gero esango izuet, ze bestelak grazia galtzen dut. Bai. Eneko andoitz, ze nahizue? Zeinek nahizue zeitu? Nekin hasi ba. Vale, eneko. Lehenengo galdera. Zer antolatzea gustatzen zaizu gehien? Gizarte gaiak jorratzen dituzen zineforumak, tokiko taldeen kontzertuak, tailer praktikoak, serigrafia, baratzea, autodefentsa, ala auzorako batzar irekiak. A. Vale. B. Zer eramaten duztu beti bileretara? Ideiaz beteriko kuadernoa, zerbait jateko edo edateko, material kutxa edo tresnak, edo ez beti improvisatzen dut. Azkena. Vale. Hirugarrena. Zer egiten duztu kitaldien bezperan? Promoa berrikusi, mikroa probatu eta musika kargatu, prestatu, materiala prestatu gauzak kargatu, edo zer zen egiteko zegoena galdetu. A. Vale? Zein esaldierekin sentitzen zara identifikatuta? A. Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik. B. Ez adia musika falta. C. Egin ezazu zeuk. Edo plazan ikusiko dugu elkar. A. Vale? Eta azken galdera. Zein litzateke zure rol ideala espazio okupatu batean? Kartela diseinatu eta sareak kudeatu, autofinantziaziorako kontzertuak antolatu, espazioa prestatu, garbitu, gauzak montatu, edo jende hartu eta komunitatea sortu. C. Vale. Eta andoitz. Azkena. Vale, lehenengo galdera. Zer antolatzea gustatzen zaizu gehien? Gizartekaiak jorratzen dituen zineforumak, tokiko taldeekin kontzertuak, tailer praktikoak, ala auzorako batzar irekiak. Tailer praktikoak ez da zentzan. Vale, C. Hoi da. Vale. Zer eramaten duzu beti bileretara? Ideiaz beteriko kuadernoa, zerbait jateko edo edateko, material kutxa edo tresnak, edo ez beti improvisatzen dut. Ba, ni ustez, igual material kutxa otresnak. Vale, bai, izan daike. Zer egiten duzu ekitaldi baten bezperan? Promoa berrikusi, mikroa probatu eta musika prestatu, materiala prestatu gauzak kargatu, edo galdera egin zerten egiteko zegoena. D. Vale, zein esaldirekin sentitzen zara identifikatuta? Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik, ez adia musika falta, egin ezazu zeuk, edo plazan ikusiko dugu elkar. C. Vale. Eta azkena, zein litzateke zure rol ideala espazio okupatu batean? Kartela diseinatu eta sarea kudeatu, autofinantziaziorako kontzertuak antolatu, espazioa prestatu, garbitu eta gauzak montatu, edo jende hartu eta komunitatea sortu. C, esan hori. Vale, ekipo, oso ondo. Eneko lehenengo dauzket zure emaitzak, ze lehenengo zarea puntauta. Zu dauzkezu, gehien bat, A. Hortaz, ze pertsona izango zineken, komunikatzaile erradikala. Izango Eta ze esan nahi da honek? Bueno, zer gertatzen den kontatzea da zure superboterea. Diseinatzen, idazten eta kanpainak pentsatzen zabiltza. Kartelik ez badago, ekitaldirik ez dago. Zurekin denak enteratzen dira. Ados zare? Gutxo gora bera. Nekon. Oi, kasi. Bastante, ez? Aixi, erurrengoa zuzea eta daukeu berdinketa. Oi. Berdinketa. Bi B eta bi C dauzkezu. Ez dakit ze nahiago zun. Bat aukera, bala... Zuk ze aukeroko ziazun leire. Bik irakurrita. B o C? Nik ustet B. Tituloa edo irakurtzea... Nik ustet asier dela festarako borrokalaria. Ze esan nahi don? Vale. Musika eta gozamena zure borroka tresnak dira. Dantza ere politikoa dela badakizu. Beti proposatzen duzu jendea mugituko duen zerbait. Bai. Izan daik ez. Bai. Eta hori jokingo zu, C aukera bezkeo, ze izango zineken, zeratik andoitz da gehiengoa C. Hortaz, zuzea, autogestiorako eskutrebea. Bai. Zeratik, margotzen, muntatzen edo baratzean zaude beti. Zure lana ikusezina
Bueno, saitzen dugu. Zure lana ikusezina izan daiteke, baina hori gabe ez litzateke ezer gertatuko. Zuk egiten duzutena posible. Bai. Aizu, Ando da gure mani-manitas. baina nik uste bastante indola bat zuen figurakin, ez? Bai. Eta de ze aukera izango zen? De izango zen herriko dinamizatzailea. Jendearekin konektatzen dakizu, harremanak sortzen dituzu eta elkarguneak pizten dituzu. Zure indarra komunitate bizia da. Bastante ondo, ez, oze? Bai. Gusta. Hor ikusten da anitza gela, osea que... Danok ez gai igualak, etorri. Danantzako dago espazio bat. Hori da. Bueno, primeran, test hau gainditu dute, orain beste atxedentxo bat hartuko dugu, baina beste test batzuk ere badituzte gainditzeko, ala Leire? Beste 3 test. Bueno, hor. Bai. Hau, aipatuko dugu aurrera eseago eta ez dakit, ja nola moldatzen zareten. Tan dantzan